Hezkidetza lanbideak 2. Ikasmaterial honetan, jarduera desberdinak topatuko dituzu. Irakurri, lotu eta kopiatu, aurkitu hitz zuzena, bokalen ihesa, kontsonanten ihesa, dominoa eta bingoa. Lanbideak landuko ditugu. Eta emakumea protagonista izango da. Irakurri, lotu eta kopiatu. Izena irakurri behar du umeak. Gero, irudiarekin lotu. Eta bukatzeko kopiatuko du. Aurkitu hitz zuzena. 3 hitzen artean, hitz zuzena topatu egin behar du umeak. Eta azpimarratuko du. Bokalen ihesa. Fitxa hauetan, bokalak falta dira. Umeak idatzi behar ditu falta diren bokal guztiak. Kontsonanteen ihesa. Oraintxe, faltatzen direnak dira kontsonanteak. Umeak idatziko ditu faltatzen diren kontsonante guztiak. Dominoa. Jolasa da. Emakumeak eta gizonak agertzen dira lanbide berdinarekin. Bingoa. Kartoietan emakumeak eta gizonak agertzen dira lanbide desberdinetan. Bigarren CD honetan, ariketa guztiak topatuko dituzue.